Hangi birini edecek? Tamam. Haupa, Zizretik 61 kilometrora gaude. Armadak blokeatu du bidea, hemen badira HDP-ko parlamentariak, jende pilo bat dago Zizrera bidean. Bertan ospatu behar da berez gaur neuroz eguna. Egon dira, orain arte Etiopean, herria arabasuntxitua dago, 100 hildako egon dira bertan. Hildakoak erreak izan dira, burua moztu diete, etxe bizitza bota dituzte, esotan honetan jende pilo bat zegoela, tankekin pasada dira jendearen gainetik, eta gaur nolabait nahi zuten sarraski guztioren aurrean, Kurdure herriaren erresistentzia, bizinaia eta aski izateko nahia aldarrikatu testuinguruko honetan. Zailtasuna dauzkagu berta iristeko, errepide guztia blokeatuta daude, jendea hemen ez dakik hiltzen, dantzan ari da, oiukan ari da, eta ikusiko dugu ea lortzen dugun pasatzea, baina balitakien da armada kargatzen hastea, ari dira gaza prestatzen, maskerak ere jarri dituzte, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Ayırınca dedim ki koyunları götürmüyor dedi. Geçerken vermiyor. Valla öyle kaldı. Kınamaya bile tenezzül etmiyor. Şu bakanlığın ve valiliğin aldığı karar. Çünkü ortada kınamayı gerektirecek ciddiyete bir karar da yok. Şırnak valisiyle seçileri her atanmış bizim için yok. Zora dayanarak panzer Bueno, azkenean, lehenetaz etorri da, HDP-ko kolendakaria, bere hitzaldia eman du, eta bere hitzaldia eman eta gero, erabaki dute bertatik alde egitea guztiok, eta horrekin garamatea mobilizazioari. Horrek zenbait jenderengan frustrazioa eragin du, uren ustez, erresistitu behar genuelako eta tinko mantendu behar ginelako Zizrera iristeko asmoa, baina guztiaren gainetik argi dagoena da, Turkiako gobernuak ez duela nahi inondik inora jakitea Zizren zer gertatu den, zer nolako sarraskia izan den bertan, eta bertan egin dituen ankerkeria guztiak. Guztiaren gainetik ere, aipatzea, ez dogazela morala baju eta erresistitzeko borondate oskoarekin jarretzen dutela.
sabahız bu